Ikusentzunezkoen esparruga oso garrantzitsua da hizkuntza berentasunaren ikuspegitik. Gaur egun konturatu dela ez, ikusentzunezko asko konsumitzen dugu. Hori da e, bai e, telebista bidez eta bai internetez ere albisteak agerkari digitalak ere gerota bisualago dira, gerota e, irudi gehi erabiltzen da eta e, naita nahi ez e, gaztelaniak duen e, e, tamainarekin eta indarrarekin, ikusen asko iristen zaizkigu e, gaztelaniaz, eta beste asko ba, inglesez, normalean. Hizkuntza e, izkuntza hundiek duten indarra, eragusten dute baita ere ikusen zuenezko nesparroan. gero eta gehiago konsumitzen ditugu ikusen tzunezko, eta gero eta gehiago konsumitzen, konsumitzen ditugu ikusen zuenezkoak inglesez e, edo espainiolez. Orduan, Euskariaren aldetik oso importantea da eh, ikusentzunezkoen sorkuntzan Euskarari presentzia ematea, ezkuntza berentasuna bermatzea aldera. Ekimena baduka beste alde interesgarri bat, eta da eh, unibertsitate bat, eh, sektoreko enpresa bat, udal bat, eta aldundia lankidetzan jartzen ditu. Lago eta hori da beste elementu bat guretzat azpimagarragarria eta interes handikoa. Eh, lankidetzan aritzea, irutzen zaigu oso, oso garantzitsua dela, hemen inork ez dauka gaur egun e, e, txotx magikorik e, arazoa konpontzeko, lankidetzatik etorri daitezke gauzak eta hortan saiatuko behar. E, aurten egin dugu gai egin kontuan be hori ekarri, ez ta? Gipuzkoako espotagi, espotak, egitarako orduan, Gipuzkoako gai bat ekarri, oroar, eta ez, lehengo edizioetan egiten genuen moruen, aburra lotu hauegin, Eh, eh, herriakin, ez da, udal, eh, gu fakultatua bertan dauko aretsabaletan, eta orduen, basan gauza arteman man be dago, bat zan gauza txikitzuat, baina deporakin haunditu zuan da, eta egindu, ez da, eh, jauzi oh, eh, txikitxo horrepente e, egin dute, ezta? E, bai ikasleak eta bai guk geuk antolatzaileak, ezta? Nik uste hot badala aukera bat, e, publizitatean eragiteko, egia da oso importantia dala, publizitatean ematen dien mezuak gauza askotarako, eh, bestelako kontuetarako, e, baina hizkuntzan be lotura handia dauko publizitateak hizkuntzaren normalizazioan esan daigun eta nik uste dut aldorretatik e, lehiaketau badala e, aukera bat, ba, orbe, apuzela baita eragiteko, eta elkarlanian bada, ba, ba obeto, ez da? Beti industriala izan garen herri bat entzat, ba, bultzada bat emutia, e, beste sektore hau interesgarria irutu jaku, eta ba, gure posibilia enean ba, eta jarra, emuten jarraitzeko azmori daukau. Baitxak, daurko azkenia, aurtengo gaia be, e, ba, gipuzkoara ba, Gipuzkoa barrenera bentset ezagutarazteko kostatik aparte beste batzuk bizi garela ba espero atxabalta mapan jartzea laguntzia ta eskartu gorenke ba foru aldundiai be e, bultzada dimentsio hondixo hartzeko ba gu txiki xagare eta gure eina laningo baina eskertzekoa da bultzada emuteko zuen babesa bai Ni bai nagarmenduko nuke, eh? E, gure lana hasiera hasierati bai euskara teknikariarekin aretsabaletan eta gugeu arteman sala e, gura genuela e, euskaraz e, publizitatea landuko luketeen pertsonak e, sustatu nolabait arrobi hori egin ez eta zer unibertsitatea e, eta arlo akademikotik gero telebistara momentuz e, ez du lortu Euskarazko eta gure e, euspot barruan produkturik ba, kanpaina handi baten sartzea, ez ideia, ez faktura aldetik be, baina gureko gauk etorkizunean eta Gipuzkoako aldundiaren laguntzarekin, nolabait aurtengo edizioan aurkeztu daitezke lanen artean batek ideia edo amaiera pospodu egoki batekin baete ben e, leku izatea. Ez? Hori izango litzateke gure helburetako bat e, izan ere Euskal, Euskaraz lan egitera ohituta dauden pertsonak, publizistak e, sortu eta sustatu nahi ditugulako.